Egunon, kazetariok, kide guztiok, gaurkoan Usurbilgo Bilduk udal hauteskundetara aurkezten duen hautagaia zerrendaburua aurkeztera goaz. Prozesu hau azaroaren 10ean hasi genuen, eta harrezkero proposatu diren izen guztiekin hitz egin dugu, eta gaur hautagaia aurkeztera goaz. Hautagaia Agurtzane Solaberrieta Mena da. Beraz, txalo bat aurkezten dira. Agurtzane pertsona oso ezaguna da, Usurbilen, bere prestakuntza, bere ikasketak, kazetaritza lizentziatua da, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta, beste kazetaritza lanak egin ditu, bai Umagoa Kultura Elkartean, eta baita ere Berri Egunkarian, eta horrez gain, Agurtzanek Usurbilgo herri bizitzan hainbat eta hainbat ekimenetan parte hartu du. Esan dezakegu herri eragile oso bizia eta oso prestatu izan dela. Beste euskera, kultura, dure esku dagoen ere lan egindakoa da. Beraz, horre guztiak eman dion ibilbide oparoa egiten du Agurtzane izatea guretzat hautagai ezin hobea beste ardura batzuk hartzeko, kasu honetan udalgintzari lortutako ardurak. Duen alkategaia da, oso pertsona jantzia eta prestatua lan horretarako, eta guretzat aukera ezin hobea hurrengo udal hauteskundetarako. Beraz, eskerrik asko Agurtzane, ardura zure gainartzeagatik, irutze zaigu ibilbide emankorra izango dela zurea, eta aurreratzen duzugu bide lagun izango dituzula, zer eginkizun zail horretan, eta espero dugu herritarrak ere zure babes osoa eskainiko dizutela. Beraz, beho dizula Agurtzane, zorionak eta zorionak baita ere Usurbil, Bilduk hautagai oso bat aurkeztu duela. Eskerrik asko Xabi, horiengatik. Pertsonala dena politikoa ere bada. Pentsamendu feministaren lema bilakatu zen Kate Milleten tesia da honakoa. Ta esan dezaket, nire bizilagunean mamitu dudan leloa eta praktika izan dela. Lelo horrek zipristindu baitu nire eguneroko jarduna, nire bizitza garatzeko bidea, pasioa. Politikoa eta pertsonala berezi ezinezko adierak baitira nire irudiko ere. Ez dago dikotomiarik. Autu pertsonala ezin da politikarantzatik urrundu. Eta era berean, zeregin politikoa ezin dugu dimentsio pertsonaletik aldendu. Bat dira eta egiten duguna gara. Nolako betaurrekoa, halako osoa. Eta begirada horretatik jardun dut beraz lehenik Euskal Herrian euskera zen, gazte mugimenduan, Umagoa Kultura Elkartean, Berri Egunkarian gero, ezker independentismoan gure esku dago dinamikan. Herrigintzan hitz batean. Konpromiso kolektiboari lotuta. Eta ikuspegi berberarekin heltzen dio erronka berri honi ere. Herriarekiko, esan nahi baitut Usurbilekiko eta Euskal Herriarekiko dudan konpromisoan sakontzeko aukera ematen didalako. Ilusioz, gogoz eta erantzunkizunez. Ohorea da Xabiren eskutik jasotzea lekukoa. Ohorea, baina baita errespetua ere. Izan ere oso altu jarri du langa Xabik. Alimaleko alkatea izan da, eta nekez izango dugu alkate hoberik. Ez dut dudarik Xabiren lorratzak luzaroan iraungo duela. Xabirenak eta egungo gobernu taldearenak ere noski. Sekulako zortea izan dut azken hilabete hauetan haiekin eskuz-esku lanean aritzeako. Asko ikasi dut zuekin, eta nik ere gaurko agerraldia baliatu nahiko nuke eskerrak emateko, eta doakizue gure txalo zaparraderik goxoena zuentzat ere.
badakit ez dela erreza izango. Eta ardura honek izango duela ozpinetik eta izango duela eztitik. Edonola ere nire honena ematen saiatuko naiz. Rosa Luxemburgek espetxetik idatzitako gutunak irakurtzen aritu naiz egunotan. Eta hainbat gogoeta eta esaldi bikainen artean honako hau giltzatuta geratu zait. Ez dugu inoiz ahaztu behar gauza eder txikienarekin eta honenarekin ahalik eta gehien gozatzea. Eta horixe da nire asmoa eta nire hildoa. Ez naiz lemasen sentitzen. Lema hemen dago. Modu batez edo bestez proiektu honen parte eta kide sentitze garen gizon emakume guztion eskuetan dago lema. Eta berriro frogatu ahal izan dut lantalde honen emaria zein aberatsa eta askotarikoa den. Agorrazina. Eta horren isla da gaur bertan eztabaidatzen eta osatzen aritu garen herri programa. Elkarrekin buru jabe. Horixe da hurrengo urtetarako ekinaldia blaitzen duen leloa. Leloa, baina zala eta mamia. 2021 beteko dira 650 urte Usurbilek buru jabe izateko erabaki hartu zuenetik Donostiatik bereiziz. Urte luzeetan garatutako herrigintzaren ondorioz, Usurbilek eutsi egin dio bere herri nortasunari eta herri proiektuari. Hau da, generoa edota jatorria edozein delarik ere bazterketarik gabe eta askatasunez bizia izango den Usurbil jasangarria eta bizigarria dugu zerumugan. Ingurumenarekin harmonia biziko dena, herri auzoen nortasuna errespetatzen duena, herritar eleaniztunez osatua eta bizikidetza eta kultura berastasuna oinarri euskeraz biziko dena. Bide horretan sakontzeko beste aukerarik ez dugu. Izan ere ez datoz garai erresak. Usurbil dagoen tokian egonda Donostiatik hain gertu bi aukeren arteko lehian bizi baita. Donostialdian kaiolatu eta praktikan Donostiako auzo bihurtu, edo herri nortasunari eutsi, izaera propioa zainduz eta indartuz. Gaur egun, udalez gainiko administrazioak egina dute aukera. Izan ere dana da, beraien hitzetan, San Sebastian Regio. Lurralde antolaketaren ikuspegitik denak pivotatzen du Donostian. Adibidez, garraioari eta mugikortasunari begiratuta, hortxe dugu metroa edo autobus zerbitzuen berrantolaketa berria, etxe bizitzen politika, edota merkataritzaren ikuspuntutik ere Donostiako korridorea ari dira bultzatzen eta abar luze bat. Eta noski horrek guztiak sekulako eragina du Usurbilen. Eta hain zuzen ere horregatik asmatu behar dugu gure balore eta izaerari eusten Donostiak irentsi ez gaitzan. Gure herri nortasuna urrardotu ez dadin. Eta herri programa hau norabide horretan egin dugu. Herri burujabea izaten jarraitzeko. Gure burua babesteko. Eta azken urteetako hildoari jarrekin, 3 zutabetan jartzen du arreta gure herri programak. Herri nortasunean, alegia gure baloretan, herri eredu jasangarrian, hau da, gure baloreen arabera garatutako proiektuetan eta ongizartean, denok ondo bizitzeko bitartekoetan. 3 esparru horiek elkar elikatu egiten dute eta osotasuna ematen diote gure herri ikuskerari. Burujabetza azken batean agenda politikoaren erdigunean baitago. EH Bilduk Euskal Herriarentzako burujabetza osoa lortu nahi du. Eta guk uste dugu herrietatik ere prozesu horri egin diezaiokegula ekarpenik. Izan ere, feminismoaren lanabesak geure eginez, burujabetza normeratik hasten da eta beti gora eraikitzen da. Burujabetza hitzaren adierari so eginez, burujabetza jabekuntza prozesua da. Ahalduntze individual eta kolektiborako ezinbesteko tresna. Eta ondorioz, herri programa honek horretarako bitarteko izan nahi du. Egitasmo burujabe eta itzindarien bidez, herri bezala eta pertsona bezala ahalduntzeko tresna. Izan ere, ez dago gainera burujabetza ulertzeko modu bat eta bakarra poliedrikoa da. Elikadura, lurralde, gorputz, energia eta barren burujabetza. Eta noski,
Burujabetzarik eta hauek elkarrekin egin nahi ditugu. Usurbil osatzen duten herri auzo guztiekin eta herritar ororekin. Eta gaurkoan aipamen berezia egin nahi diet herriko euskal presoei. Izan ere, haiekin ere eskuz esku kalean landu nahi bai ditugu ekimen guztiok. Patxi, Olatz eta Xua etxean. Gure proiektuaren erdigunean bizitzak daude, pertsonak daude, usurbildarrak daude. Eta horren bueltan eraiki nahi dugu gure herri proiektua. Herri kohesioan sakonduz, inklusioa ardatz. Eta horretan jarri nahi dut arreta gaurkoan, bereziki kezkatzen dagoen nahia delako. Jon Maiari irakurri berri diot, badirela gutxienez bi Euskal Herria oraindik. Eta nik horixe bera esan dut sarritan Usurbili buruz ere. Erabat euskal kulturatik kanpo eta euskalduntasunetik kanpo dagoen komunitate bat egon badagoela Usurbilen. Eta horiek ere gure herriaren parte dira. Banderizoak baztertu eta ñabardurei eta parpaila finei jarri behar diogu arreta. Gaur egun migrazioa gai zentrala da mundu osoan, eta derrigor, integraziorako politika egokiak garatu behar ditugu. 60. hamarkadan bizi hobeago baten bila Espainiatik etorritako migrazio uholdearekin egindako kudeaketa txarra ezin dugu errepikatu. Izan ere, oraindik ere garai hartako kudeaketa txarraren ondorioetan bizi gara. Ezin ditugu berriz ere bloke hermetikoak sortu, auzoak identifikatu edota auzoak marginatu. Eta Usurbilen ere badugu horren arriskurik esku hartzen ez badugu. Mamuak, estigmak, mehatxuak aztu eta elkar ezagutzeko guneak sortu behar ditugu. Eta dudarik ez dut euskara eta euskal kultura elkarbizitzaren muinean daudela. Euskara bera elementu kohesionatzaile izan behar duelako baztertzaile beharrean. Ta beraz, mataza zirtzildu beste aukerarik ez dugu. Eduardo Galeano uruguaiarraren aipu batekin bukatu nahi dut. Jende txiki askok, leku txiki askotan, gauza txikiak eginez mundua alda dezakete. Horixe da gure iparrorratza, jarrai dezagun beraz, gure txikitasunetik mundua aldatzen. Eskerrik asko.